Lagunok, ezetz asmatu zer dagoen sartegin honen atzean. Ezer! Nola? Txantxa ezagutzen duzuela? Nor kontatu dizue? Aurrekoan ere egin dizuela? Egia da. Ni bai ni buru handia. Hain gustoko ditut kaldereroak. 19. mendean Europako ekialdetik etorritako ijito ibiltariak ziren. Alaitasuna ekartzen zutenak beren kanta, dantza eta festa harrigarriekin. Egia esan ijitoak askoz lehenagotik bizi dira guztion Euskal Herri polit honetan. Badakizue errumaniera eta euskaran hasten dituen mintzaira propioa sortu zutela ijitoek? Bai ba, erromintxela. Zatozte, kalderero deituko dugu eta aia hitzen bat ezagutzen duen galdetuko diogu. Kalderero, etorri favorez! Kalderero!